Gaur, apirilak 14, Espainiako bigarren errepublikaren aldarriaren 84. urteurrenean hasi da ofizialki Untzaga plaza memoria demokratikoaren leku izendatzeko prozesua. Horren harira Eibarko Udalak antolatu duen ekitaldian, Fernando Martínez memoria demokratikoaren estatu idazkaria, Marisol Garmendia gobernuaren Euskal Autonomia Erkidegoko ordezkaria, eta Maria Jesus San Jose Eusko Jaurlaritzako Justizia eta Giza Eskubideen sailburua egon dira udal ordezkariekin eta bertaratu diren herritarrekin batera. Izendapena Jon Iraola alkateak 2023ko maiatzaren 12an aurkeztutako eskaeraren emaitza da. Fernando Martínez estatu idazkariaren berbetan, memoria demokratikoaren legearen esparruan Eibarrek bi gertakarirengatik merezi du memoriaren leku izatea. 1931ko apirilaren 14an bigarren errepublika aldarrikatu zuen Espainiako lehen hiria izateagatik, eta 1937ko apirilean Espainiako gerran errepublikaren eta haren nazioarteko aliatuen aurka matxinatutako armadako hegazkinek egin zituzten bonbardaketa tragikoengatik. Alkateak adierazi duenez, gaurko aitortza pauso garrantzitsu bada gure memoria kolektiborako. Poztu egiten gaitu bereziki estatuko historia demokratikoan Eibarrek izan zuen papera baloratu izana. Merezitako aitortza bada Eibarko herriarentzat eta denboran zehar balio demokratikoak defendatu dituzten pertsonetzat, esan du. Bestalde, Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubideen sailburuak euskal sozialismoak askatasunarekin, herritartasunarekin eta bizikidetzarekin izan duen konpromiso historikoa aldarrikatu nahi izan du. Eta harrotasunez gogoratu ditu 1931an Errepublika Libre eta Demokratikoa aldarrikatu zuten zinegotziak. Aitortza jaso ondoren, Untzaga plaza memoria demokratikoaren lekuen estatuko inbentarioan sartuko da. Horrek esan nahi du udala behartuta egongo dela haren kontserbazioa, seinaleztapena eta interpretazio historikoa bermatzera memoria demokratikoari buruzko legean ezarritakoaren arabera. Udaletxean izan den ekitaldi amaitu eta jarraian, Eibarko sozialistek urteroko moduan gogoratu dute errepublikaren aldarria. Untzagako herriaren ezeko balkoian errepublikaren bandera igota, jarraian saltza zelaian zapliuekin gogoratu dute egun historikoa.